Eta gu pentsioen, pentsioak edo, zerbait horren alde egiten dugu. Orduan, hau mozioa presentatu dugu udaletxean. Eta hau da. Hego Euskal Herrian, 680.000 pentsionista baino gehiago gara. Eta horietako askok, miseriazko pentsioa kobratzen dugu. Pobreziaren atalasean azpitik gaude. Herri honen eguneko 25% garen kolektiboa naskatuta gaude erosteko ahalmena nola galtzen dugun ikusteaz. Milaka pentsiodun prekarietate erabatekoan bizi gara. Eta nabarmentzekoa da emakume eta alargunen egoera. Normalean, 700 eurotik gutxiago kobratzen dugu. Eta honekin jarraitzeko murrizketak, gure pentsioak kongelatuta, izoztuta daude. Kobratzen dugu eguneko 0,25 gutxiago. Hori dago kongelatuta. Gure pentsioak, zaten esan dugun bezala, 700 eurotik berago dago gehiena. Emakumea gara gehiena. Eta horrekin ezin da bizi. Miseria zabaltzea da. Baina hori ez da, ez pentsioa eta ez ezer. Hortan, ze pasatzen da? Murrizketak eta murrizketa gaude. Baina hori gelditzen da kongelatuta. Ze murrizketa guretzako bakarrik dira. Ostera gastoak gora doaz. Azkan 10 urtetan elektrizitatea esate baterako eguneko 45 igo da. Eta gure pentsioak kongelatuta daude 2011 urtetik. Orduan ja 7 urte daramagu dirua galtzen. Eta ez gara heltzen. Ekonomia dakigu, baina ekonomista honena baina hobeto dakigu, baina ez gara heltzen. Azkanengo urtean, elektrizitatea eguneko 10 igo. Eta hori gabe, eta orain urtean gehiago, egon dira edurteekin, hotza ezin gara, edo kalefazioa bizte bat dugu, gero urreko hilean ezin dugu horrein. Eta hor ez dago laguntasunik, jode, Braulio, besterik ez dago. Gero gainetik daukagu, botikak zoritxarrez urteak pasatuaz pajarixoa daukagu, difizizioa bezala. Azurrak edo guntzurruna edo lagarrek edo bario, dara da. Eta kopagoa horrein egin behar da. Lehen, behin pensionista jartzen zerenean hori libre zan, baina orain pagat egin behar da. Subsidioak behar duten persona nagusia, horre dira, ez daukatenak inundik izelako pensiorik, eta lehen, 52 urtekin ja heltzen ziren horretara. Baina orain, 55 urte behar dira horrela heltzeko. Ez dago laguntzarik. Besterik ez badago zu gari, lehen behar zara. Hilde egiten zara. Txaporra bezala. Eta azkenez, gure pentsioak ez dira limosna bat eskatzen duguna. Da guk irabazin dugun eskubide bat, lan egin dugulako eta kotizatu egin dugulako, asko edo gutxi, baina kotizatu egin dugu. Eta orain ezariteke gure pentsioa direla limosna bat eskatzen gabitzera. Ez da limosna bat. Da eskubide bat daukaguna. Irabazi egin dugulako. Daukagun meritua. Urte honetara helduara eta ezariteke ja gu, bakarrik behar dugu laba handi baten sartu eta kodioekin egin zuten bezala ala, ja, kurritu duzu eta orain jaboia egin zuen eta punto. Pentsioak, da gure
ustez, heldu gara gauza batera. Rajoik esaten du, ez dago dirurik. Beste gauza asko bantzenzako badago dirurik eta ateratxe egiten da. Esate baterako, bankuei laguntzeko, dirua eta asko gure lekutik egon zen. Guretzako ez dago dirurik. Orduan, kotizazioa izan behar da lanean dagoen personen gaitik. Eta segaitik ez estaduak daukanen zergane, hortik zergaitik ez definiko, begiratu Europara lan egiten dute zati handi batekin. Zati bateako, Alemania eguneko 30 pintzen du horretarako. Ez gauz Europa! Nun gaude ba? Ustez Europan gaude. Orduan, bini hor, arek ipintzen duten lanean, bezala. Esate baterako, Frantziak orain bartan ipini du, ipini du zaka berezi bat horretarako, hori eskatzen dugu. Eta zuri, gure alkateza, esaten dizugu, pentsaten duzu gauza, romako gauza badala, ala serio dala. Zuek olako puestoak hartzen duzunean ikusten dut beti esaten duzula, herriarekin herriarentzako, baku herria gara. Da pentsatzen dut, behar dugula laguntasun hori zuen aldetik, anon aldetik. Eta zu bertako alkateza izan da, izan behar zara, bandera hartu behar duzuna. Zeran, ez daukagu bizirik. Miseria gara. Eta egia da. Besterik ez. Nahiko genuke zu gure alde zerbait egitea. Zure herrikoa gara. Eta kumplitzen dugu gauza guztiekin zuzen fin. Orduan, eskubideak ere, hola nahi dugu, zuzen fin. Gurea ez da